Igela eta idia. Igelak ikusi zuen behin idi bat guztia loditu eta gizen eginda. Eta begiratu zitzaion bera ere hazi eta gizendu zitekeela idi hura bezala bere azal eta larru zimurra betetzen bazuen nolabait. Hasi zen ba puztu eta haizez arrotzen bere larrua eta jarri zitzaion buruan, hasi zela asko eta galdetu zien bere umeei idia beste ote zen. Erantzuten diote ezetz gutxiagoz ere. Puztuago egin zen berriz puxika bat balitz bezala. Putz eta indarka zebilela, horra non eztanda edo leher egin zuen larrua etenda. Ipuin honek erakusten digu ez dugula harrotu behar handiago, ederrago eta aberatsago izan nahiz. Haizez gizendua, laster da galdua, igotzen duenak goregi, jo beharko du beheregi.